Ezkondu ginenen, ba, bueno, guainen lodik eukitzen duen familia, igual, guk edarekin, ba, loditu gehiago, baina ordu neon, ba, bueno, pues 60 kilos o lo que sea, eta estatura la misma, unos 62, 63. Aurreneko zea joan ginenen, ja, fíjate, ja zan gauza bat, porque gero asko kambiatu zien gauza, no, baino, zan gauza bat, que gu aurrena eta azkena gizonakin bakarrik, y al siguiente erakutsi behar ziozuna zan ginekologoa. Osea, que jute zinen acojonada, hola esaten dan gauzea. Eta gau, joan nintzen da, sartuta seitun, Andrea kanpon eukitze zon beti, oso seria eta oso maja, bea zan. Eta orduan sartuta seitun, desnúdese todo esan zin. Quite toda la ropa! Ta ni, ai ama, ez nekien nola kendu, nola jarri, ne gizona zeon bere beakin, ez despatxun da, nahi pasatu zinen da, nahi ura, hola, jo. Ba, gehitze zea pixkat un poco, no, cortada, baina bueno, jo nintzen, ah, te has quitado todo, quítate todo. No, kendu nintzen dana, eta con esas tetas tan caídas y tan gorda como estás, ¿tú qué te crees? ¿Que vas a mantener el crío o qué? Con esas grasas que tienes y eso. Ja azkenen esneatu nintzenen, pues ja izan da neuken, da nik umea nun ikusi. Kontura oroitzen nien, izan zen du nik. Nada, nintzen enteau. Ha tenido una que Umea ikusi ere ez. Ikusi ere ez. Eta, el crío, no, le han llevado no sé qué anestesistak esan zuen. Eta bueno, jo ginen habitazio gora, eta handik nada, ordu terdia hola etorri zan, ginekologoa bea, zea matronakin. El niño ha nacido muerto, con una malformación en la cabeza, y casi mejor que no le veáis. Porque desde luego, tal, claro, gu geunden, gehitu ginen muertos, claro. Y luego encima malformación en la cabeza, pues decías, nire gizonak esan zuen, ni ez nijoa ikustea. No quieres ni verlo. Ni ez nijoa ikustea. Hurrengo honen, ba, gero anai eta juntzienen y tal, mediku etorri zien, mediku eta komadre etorri zien, da gu, pues harrapatu zion neharrez geunden. Bueno, pero que neharrez, llorando, ¿para qué lloráis? Si sois jovencísimos y vais a tener enseguida otro. ¿Para qué te llorar tanto cuento y tanto no sé qué y tanto? Gero, galdera bat nahi zuet itea, favorez. Nik umea, nahi nuke amatea, ordizia, porque aite hilda dauket, eta nik ba, aiten nitxon jarriko nuke umea. Eta hola ba, badakit, lorak ze eman, o errezatu, eramango nuke ordizia. Ui, ¿eso pa qué? Eso no hace falta. Esos todos van a un nicho común, a una fosa común, esan zuen. Eta esa fosa común esan nion, ¿dónde está? Me tendréis que indicar, o el ayuntamiento, o el cementerio, alguien, porque aunque sea yo, pues no me importa, vendré a Tolosa, Ah, zu bisita pero joateko. vendré. Ah, tú de eso no te preocupes. Gu hola segitu ginen. Da gero un mes que iría esan zin, jo al mes, le dijo, ya puedes quedar embarazada. Nik ez nu nahi ez kale ateatzea, hau dana lan egite zuen, ni baja neon, era bajota, no sé qué, no sé cuántos, da orduan nik jefa bat neuken, Arantxa Esnaola, neuken, neska hura, eta behin presentatu zitzaiten honea, eta esan zin, zu kalea hasi bazu ateatzen, ni a los 4 meses o por ahí hasi nintzen kalea ateatzen arrekin. Pero lo demás, yo ez nintzen ateatzen ni nada, tenía una depresión ni una terrible. Lehenengoa galdu da gero, lur jota egon zinen orduan. Lur jota, era bat lur jota, era bat. Les llamé a esos y le digo, pues el mío está, murió, el mío murió. ¿Y por qué sabes? Esan zin. Eta esan nion, pues, chica, tengo aquí, dale la vuelta, por favor, a la hoja. Estabas en rellenar. Eta buelta eman nion, ¿y qué tienes? Pues está aquí. Y lo otro, lo del juez, está sin rellenar. ¿Y dónde está el, esto, el número de nicho y las cosas? Sin rellenar lo del juez. Me dijo, pues, te lo han robado, bonita. Lo siento, pero te lo han robado. Porque eso, en caso de tenía que estar, erakutsi dizut, Aparte, firmado por el juez, ¿y dónde está? Baina Tolosa jo nintzenen reunio batea, orduan ja jarri zaiten los pelos así de punta, así. Porque Tolosako genden batzuk de la Asunción, da bestek, San Cosme y San Damián gutxiago dare. De San Cosme y San Damián, beste batzuk de la residencia de Donosti, hori. Pero emakume batek esan zuenen, cuando habló eta esan zuen, me dijo que había nacido muerto y que tenía una malformación en la cabeza. Ja, osea, berdin. Que tenía la cabeza más grande que el cuerpo. Y yo, ama, ni isilik, anatzen yo ya como escarpias. Saltó otra y dijo, si a mí me dijo lo mismo. Y total, coincidimos 4 que nos había dicho lo mismo. Ta orduan ja gaitu nintzen, ja, bueno, tratamentu nau, claro. Hala, batzuk agertu diela, besteek ez, baina ni iruditzen zaite oso, ni iruditzen zaite ez dala zeatuko. Ni hilko naiz da aklaratu beharko da, netzako bai, netzako ez da, ez zait iruditzen, ojalá, ojalá, nik eskatzen dut, porque yo, neske hau mutile barima da, nik ez diot eskatu behar, que a mí me dé todo el cariño que ha tenido con sus padres, porque arrek, haik ezautu ditu. Eta ondo bizi izan balin bada, yo no puedo esto, lo único nik esango diot, bida hemen dagozu, Horixe esan behar duzu. ni naiz, nik ez dizut abandonau, ni ez naiz ez puta bat esate zuen bezala, ez naiz hijito bat utzi dizutena en cualquier lado, nahi kendu intzie. Eta bakarrik dakizu, que en la casa Bidegain de Ordizia daukezula apoio bat. Zure aiki hil tzala eta apoio bat. Bakarrik hori, osea, nik ez dut nahi eta mayoritariamente ez dut nahi, nahi du bakarrik hori, porque vea que genéticamente nik uste dut hobeto gotozte zaiela jakitea, nundi datozten, porque claro, que está adoptado, jo, mira que sería. No, es que de hecho... Que no sería, porque asko sufritu egin due, Sí. asko, sabiendo nundi etorria, nungo gea, no?